Joder, ez da joatean, Buah, nik egarreki pasan nuen. Nik ere, bai, ondo. Resaka pixka, dugu. Ez asko, behatzitan itxago nintzen, ja. No, vale. Bai. Ze ondo animatu zea da, olimpikoseako. Ja, eske esan zeniaten eta esan, bai, igual, bai. Eta larun batian ze, eske zaiz guatzen oso ondo nola izan? Ba, larun baten gatu ginean agabit erditan herriko plaza. Egia da, jazta, esken azten egin nintzen beste urteekin. Oso polita izan zen, Bai. Esan behar dut, bai, ez oso polita gontzan, desfilea eta... Desfilea, talde bakoitzak bere gorri da intzun, eta gero dena batea atxegin etorri ginean, suak piztu genuen, eta hasiera eman ginen olimpiadei. Bai, giro paregabea da, egontzat. Hala. Ikusiko ditugu desfileko irudia? Venga, ba. Aurrera irudiak! Bai, egia esan... Desfileko irudiak... Oso politak izan zian, baina, lasai. Ez bat. Bueno, eske bazan gara jo alepia berri behiteko, Bazan gara. Niko goan nitu nire esan. Nik nahi nun jakin zertzan olimpiada bizitzan. Ai, karo, Karo, eske, ja ez zinan. Gu ez ginen. Ez ginen parte hartu eta... Karo. Nik azkeneko... Pues azkeneko lautan. Joder. Bai, ondo pasatzen genuen, oso. Bai. Giroa bat zeon. Bai, ze, bazkalduta gero ere sortu zen giroa, Pikiak, banderakin gora, bandera bera... Eske, nila igual pixka, horrez ginen sartu. Justet, hori banderena eta... Bueno, pike sanoa... Pike sanoa, bai. Jo, eta bazkalduta gero, showa... Showak oso ondo. Polita. Hasi ginen... Hemen, eske, brogalkaba... Bueno, bai. Hemen. Bai. Eske brogalkaba. Bai, oso nintzuten. Bai, oso nintzuten. Bai, zutela. Txapelak entzen dut, baina, bai. Showa laportu ziguten, baina, bueno, moldatu genuen. Bai. Ba, dakagu kazetari bat, handikan ibilizela larun baten. Bai? Bai. Mairen irudiak sartuko ditu gorain, eta guazen ikustea. Venga, bale. Aurrera irudiak! Hemen topatzen ditugu partaide batzuk ezin dutena alkohola edan. Guazen ikustea berno gara. Bueno, hemen, pollokan talekideak. Apa, gaixo? Zemuz? Ondo, txukun. Bueno, galdera botako izuet, zein izan da performance txarrena? Txarrena. Usti mar da, Astotxuak. Bai, astotxuak. Garbi. Eta honena? Lehenengoa kizuen izan da. Ja, gurasoak dira, así que ez dakigu nola izan hauten. Bai, ez dakigu, baina oso na. Eta bigarna guria. Vale, pollokak. Norbaiti zerbait esan nahi diozue? Ez, Nola zen, txerri beltzei kopiatzen usteko. Ahi ba, txerri beltzak, Kopiatzen usteko, bai. Gatxa. Garratu gatxa, ez? Bai. Bat munirena ez egin duen pertsona batekin, kaixo. Olimpik newsentzat, galdera bat eta bakarra. Zein izan da performance txarrena? Hoberena dantzatutenak funky bezala, gure adinekoak, 10 bat. Gogoratu. Zein iruditu zaizu plagiatuak izan zeatela? Oso gaizki. Gutxarra dinean da gaina hobeto ditutegu baino. Hau da, partaide sufritu baten arpegia. Mozkorro zaudete ja? Galdera errepikakorra da, baina zein da performance txarrena. Hemen guzti bar da, Txorixuak. Txorixuak zuen ganagoaz. Txorixuak! Seinalatuak izan zeate performance txarrena bezala. Honen aurrean, zein da zuen erantzuna? Envidia! Orain
osonak. Hemen gaude bandera lapurtu izanaren biktima baten aurrean. Ez dakigu nola dagoen, negarrez agian, triste, kaixo. Kaixo. Olympic Newsentzat, zer sentitzen da bandera lapurtu ustean? Kristoa. Egina bantzerken segatzen, eta bere galagoaz, bere gainea, burdina gea. June egoen dipultzaka da, june, denak gu gehala eta bale, eta urdina askatu bindu baina. Testigantza oso ona hau, sufritu dute, baina atera dira hemendik, ikusi ezakegu hor, bandera iztirik dago, eta beraiek duten. Olympic Newsentzat, pare bat galdera erantzun barko dituzue, jake esperientzia gehiena dakazue hontan, zein izan da performance txarrena. Ezin da. Guzti bat da, Zer esaten badet, atzetik etorriko dira. Deklarazio gogorrak, kanpak, oso gogorrak, zerraituko dugu. Galdera bat dakagu, bat eta bakarra. Zein izan da performance txarrena? Txarrena. Bizti nago. Ados. Hemen aurkitzen gea arrapazanken aurrean. Nahiko zarraia, esperientzia handiarekin. Guazen! Bueno, Olympic Newsekin gaude hemen. Galdera bat botatzen egia. Zein da hirugarren alitzia. Zein izan da performance txarrena? Txarrena? Zaila bat aukeratzea. Guzti egin bat da, Gura zurrenikoetako bat da. Bueno. Esateko. Olympic Newsekoak gea. Objetibotasuna, datu fidagarriak. Trafikoko bozinak ere oso altu zaudela. Hemen gaude Pavo Rangersen aurrean, irabazleak direla diote, guazen konprobatzera. Olympic Newsentzat, mesedez, bi. Ondo. Pavo. Osondo. Galdera bat botatzen egia. Zein izan da performance txarrena? Txarrasko ondiak esan, Bat aukeratu gara. Bea, ni performantzan ere kontuatu, buruan dakat ze bandera txarra zegaten txerri bentzak. Ez zaitazten hori. Balio. Hemen gaude, San Pantzerrekin. Famosoak omen dira Instagramen, ez dakigu, guazen konprobatzea. Bueno, famoso intziala esan digute, zen mutizia guain zure bizitza famoso izan da? A ver, famoso nik enute esan. Ez nuen esango. Nik esango nuen Enrico Lagun bat. Laguna, ez laguna ez? Zaila laguna. Adiskidetasuna. Adiskidetasuna Hernanin beti. Oain, galdera bat, Zein izan da performance txarrena? Adiskidetasunarik, Adiskidetasunarik. Txarrena, nik esango nuen igual kontuz atxu. Vale. Kontuz atxuak. Azalmenak. Ankeakain guria da. Ahi ba! Kontuz horren. Kontramezu bat dago. Azkenean bidea guazen manteko performance Kontuz atxuak zuen gana joaz hauek, Hemen gaude Harry Potteren aurrean, ea pote bat sortzen Galdera bat. Gehiago izan dugu beste aldatetik tira. Gaiak eran dute, askatasuna. Errespetzen dutan erabakia. Performance txarrena izan da. Ba, guri esatea gaizki dago. Oskena bien, Ordu kaskarra dena esan gaut. Gogatu, Xuan, que te veo muy quieto. Zenek señalatzen zain. Kuxida.
baiet, horregatik ez diguten apurtu bestela. Ondian, begirada batzuk. En fin, begirada baltzurrak bastante sobran. Atzean utzitako zorro izan naiz. Bueno, txalo bero bat orduan? Ez, txalo bero batez. Kontuz ibiltzeko adibidez. Mono frutiak. Tutti Frutti kompainia. Makilla lapurtu digute. Bueno, txalo bero bat orduan. Inorrei. Ez dugutela bandera lapurtu. Txalo bero bat. Zaila dago, Aukeratzea zaila dago, eta igual metro batzuk atzua. Moskorri ratia. Eta, bai, autobus tragikoa ere nahiko eskaki dira, no? A ver. Moskorri ratia, sin duda. Moskorri ratia. Oiokak. Olympic News. Moskorrena. Moskorri ratia izan da. Nik esate, Moskorri ratia, piderbi. Moskorri ratia. Gure irabazlea, eta gero gainontzeko guzti eta ez goatzen. Dena fuera. Jendea pizkateroa dago gaur lehenengo guna ja inbezela purtzen, Bai, lasai. Eta gainartean zagarratua da. Oso luta, dengo askera. Galdera bat, hausnarketarako. Badio bandera lakura botatzea. Jo, hemen gaude gazte olimpiadetan, orain elkarrizatuko dugu egun konversazione generazio berriarekin, generazio desberdinarekin. Badoaz, Vale? Kaixo! Gauzatxo bat! Haupa! Kaixo! Hemen dakagu generazio zarra, vale? Galderatxo bat! Zer iruditzen zaizue gazte olimpiadak? Nahi iruditzen zait? Izugarria. Saretzeko, gazten arteko harremanak sustatzeko, herria egiteko, oso pozik nago gazte olimpiadak. Naiz eta zarra izan. Zarra beti bat. Gustoa atako gineke berriro. Jo, giro egarra sortu zuten Kita del Parekok, Egia esan, bai? Eskerrak etorri zian eta herrian ematu zutela. Hala ere... Ikusi zen ditu hilketak? Baten bat ikusi nun, bai. Sikokile, erazia, potente, Fuerte, bai. Ikusi nahi behituzue hilketen irudiak? Hementxe! Bueno, hausi izan da dena. Urrengo saion ikusiko dugu elkar berriro. Hementxe gongo gea. Aio! Bueno, listo, ez? Bai, jazta. Bai, pixkatu duen hone. Nire bai, Oso entendez du ike. Zuk ere, zuk urtero bezala. Eskerik asko. Amarreko. Ba, listo, ez? Bai, hoi da, eta ez da. Nagoaz. Ah! Ike? Zer? Tu? Ez deu ir? Zer falta? Señorista. Oi! Ai, ama!